Eta joku arau berri horietan, zein izan behar du gure bidea? Zein izan behar du gure borroka? Nik uste lehenengo gai izan behar gerala adosteko diagnostiko bat. Eta da, zu bide bat egin nahi balin baduzu, ongi jakin behar duzu, parean daukazuna zein dan, zer egiten ari dan, eta noraino heltzeko prest dago. Eta gero zuk egin behar duzu, bigarren hausnarketa bat, eta da, gu zein gehan, zenbat gehan, zer egiteko prest gauden, eta zer tresnak ditugu. Eta horren arabera, estrategia bat egin behar duzu, ez? Orduan, nik esango nuke, beraiek momentu honetan prezio oso altua jarri diotela erronka independentistari, eta orduan jakin behar dugula, nolabait ere, termino inteligentetan jokatzen. Hau da, eta gero badago gauza bat, nire ustez ere oso garrantzia handikoa dena egiteko momentu honetan. Eta da, gu zintzoak izan behar gera, hausnarketa hori egiterakoan. Osea, gu badakigu papelak dena aguantatzen dula. Eta oso erretz esan daitekela, hemen prozesu, haustura prozesu unilaterala, sozialana, ongi. Pero eso es un delito de rebelión, Osea, dakagun argipena orain da, bai, baina hau da prezioa, ez? Orduan, batzuk aski frogatuta daukagu prezioa ordaintzeko prest gaudela. Baina gutxi batzurekin ez dago hori irabazterik. Orduan, egin behar dena da, nola egiten diogun aurre horri. Eta horretarako behar dira gutxinez bi gauza bat, jakitea zenbat indar daukagun eta nola antolatuak, bigarrenik jakitea zer egiteko prest dauden, eta hirugarrenik jakitea ongi jokatzen zure kartak. Porque gerta daiteke, beraiek estrategia hori edukitzea. Baina gerta daiteke momentu konkretu batean irekitzea leiho bat, nun agian prezio gutxi horrekin ateratzen zera. Guk egiten dugun hausnarketa da, guk herri txiki bagea. Herri honek ez ditu 7.000 aukera izango buru jabetza lortzeko. Jukiko dugu bat, hori du. Baina guk gure burua prestatuta auki behar dugu lehenengo aprobetxatzeko. Eta horretarako behar ditugu estadu estrukturak. Eta horretarako behar dugu jendea prestatuta aukitzea. Eta horretarako behar dugu inteligentzia nahikoa. Eta horretarako behar dugu nazioartean lan handi egin egotea. Guzti hori egin behar da orain nik uste dut hori dela bidea, pazientziarekin, batasun aldarrikatuz, etxaiari flanko erretza jarri gabe, porque gu batzutan olakoa geha, ez? Eta, bueno, oso, ez? Bai. Luego nos parten la cara de vez en cuando, baina, badugu gutxienez ezkera hortzaletik gatozela, ez? Badakagu momentuko, eta hori nik uste dut, gu jakin behar dugula, herri hau nolakoa den, nola dagoen, eta nola konpartitzen dugu jendearekin guzti hori. Zeren eta jendeak beldurra daka. Beldurra ni somatzen dut. Eta beldurra PNV-k adibidez oso ongi kudeatzen du. Oso ongi kudeatzen du. Esaten du, kontu zer egiten dugunarekin, zeren eta azkenean denak helduko digu. Problema da, beldurra handiagoa etorriko dela Espainiatik.